zuen lasari. Eta nola gastatzen den dirua. Honek dena kuadratzen du. Hau da, zuk ematen diozu baloi bat, eta bueltatzen dizu karratua. Horrelako da bera, oso zuzena. Zer egin nahi duzu? Txutxeak erosi! Zenbat diru dugu? 10 euro! Zenbat gastatu nahi duzu? Pues karratzen du dena? Pues duzu ezer ulertu, ezta? Pues horrela geratuko zara honekin hitz egiten baduzu. Zure txekoa bada onartzen du, baina herrikoa bada lehenengo onartu behar du atzekoa. Orduan hau bukle bat da. Sabatak onartzen ez badu besteak ezin du ezer egin, horrexegatik askotan gertatzen da esaten digutela beranduago etorri, hurrengo gunean etorri, hau bukle bat delako eta ikusi duzuen ez? Hau nahiko saltxitxa moduan dago egin, orduan oso zaila da haien artean hitz egitea. Horrexegatik kostatzen zaila inbeste erantzutea. Elkarte bat duzula eta orduan eskatzen duzu. Hau suposatzen da arratsaldetan egongo dela irekita. Ze bestela bakarrik elkartu halko gara guztetan. Imaginatu, zuk egin nahi duzula atariko bilera. Baina zure ataria hotza da, itxusia, zikina dago, aizu ez dugu adinik ja egoteko eskileretan. Bueno, hau izango da erabi anitzeko gela bat. Horrek zer esan nahi du? Askotan erabil daitekela? Ez. Gauza askotarako erabiltzen. Bai? Eta askotan ere, espero dezagun eskadukatzea jogurrak bezala. Erabil dezake dantza taldeak bere dantzak egiteko adibidez. Erabil dezakegu antzerki txiki bat ikusteko. Edo... edo kontzertu akustiko bat entzuteko. Zinema esan du? Zinema, pantalla txikia, baina nik uste dut horretarako ere erabili aldela. Baina ez dakit asmatzen ari naizen. Zertarako? Dantzatzeko bai, aurrek hemen egingo dute. Zuk egiten duzu dantza? Venga. Ui, bainatek, hori bai egiten duela. Bai, imaginatu, antzerki talde bat montatu nahi duzula. Hortarako, ja? Datorren urtean? Pasatuak ez, oso jatorra da, kulturteknikaria. Eta oso libre dago beti, guretzat. Herriak esan dezakela nahi duena, hori bai, beti eskua altxatzen. Bai? Orduan, hemen daude politikoak, herriak aukeratu dituen politikoak, eta hemen dago herria. Suposatzen da, hemen gela honetan herriak hitza eta beralea daukala. Bale? Orduan, probatuko dugu. Nahi duenak altxa dezala eskua? Ez duzu ez alantzarik, ez da? Dena ongi dago, ez da? Bai, altxa eskua? Alkatea, zuk eman behar diozu hitza. Horko
Itza eskatu, abet, mesedez. Ara, antolatzen garen pizka bat, Itza eskatu. Eskua. Honek eman. Eman. Pues esa, Bai, galdetu. hori, esan gero batzu fundamentu hori gabekoa direla. Baina benetakoak edo. Bia. Dena. Bueno, pues, alako gauzak esateko altzaten alduzu eskua, baina... Alba da! Komitxuago bada esaten duguna, hobe. Baina oso ongi ausartu zarelako. Bueno, orduan, esan behar dizuet, udaletxe hau, zuek pagatu duzuela, pagatzen ari zaretela eta pagatuko duzuela. Orduan, zuena da. Ai, eta aprobetxatzeko etortzeko, eta, bueno, pues esateko esan behar duzuen guztia. Hori zer da, alkatea? Hostia. Marrón. Elevador. Bernardo hori. Payaso bat. Payasoen nagusia. Hori ni naiz. Ez da payaso. Payaso ez biok esango. Erregen bajo ez duen. Zuzara? Payaso.